Europa mailan bada helburu hori betetzeko bada sekulako dirutza bideratua ba trantsizio ekologikora. 1.000 bilioi euro 2021 eta 2027 artean. Eta orduan biztan da nuklearraren edo gasaren esferako multinazionalek ikusten dute, hor badela dirutza ikaragarria, eta ikusten dute haiek ere nahiko luketela eta beharko dutela, eta urgentzat ere da nik uste presionatu nuklearra zerrenda hortan sartzeko.